Perpaus kontzesiboetan, mendeko perpausak oztopo eta eragozpena adierazten du. Hala ere, eragozpen hori ez da nahikoa perpaus nagusia bete ez dadin. Behin eta berriro eskatu diodan arren, ez du zentimo bat bera ere eman nahi. Xurra da gero gure Josemari. Batzuk zenbat eta diru gehiago izan, orduan eta xurragoak dira. Bai. Eta zer esan dizu gure Josemarik? Guk bestelakorik uste badugu ere, guri mesede egite arren ukatzen digula diru laguntza. Hori ere entzun egin behar. Bai, Josemarik dio, burua puskatu nahi badugu puskatzeko, baina ez eskatzeko berari horretarako laguntzarik. Beno, aparka dezagun Josemariren gaia eta heldu diezaiogun geureari. Naiz eta Josemarik dirurik jarri ez, joango garenez, non sartuko garen jakin behar dugu. Bidearen irudiak euskat. Bidearen irudiak? Non hortu dituzu? Adolfo Madina egitea dutze dizkit. Adolfo, ke? Ikus ditzagun. Lehenengo kanpalekua ikusiko dugu. Eta gero pareta hiru zatitan. Parkean sartzerakoan zazpi eguneko baimena bakarrik daukagula esango dugu. Horra hor, laugarren kanpalekua. Bost izar duen kanpina ez izan arren oso giro polita egoten da. Hor biltzen dira eskalatzaileak. Ara hor gure kapitaina. Ederra da gero, el kapitan. Okerrezpanago eskalatuko dugun bidea inguru honetan hasten da. Ez zaude okerrez, jarraitu lorea. Begiak itxita ere asmatuko nuke, hainbestetan aztertu dut bidea. Hemen daukat krokisa. Beste munduko marrazkia ezpada ere aski ongi ulertzen da. Lehenengo luzeak oso vertikalak ez izan arren, arreta handia eskatzen dute. Jakina, giharrak berotu eta egoera vertikalera ohitu arte, nahikoa lan edukiko dugu. Bai, hemen sekulako entrenamentuak eginda ere, ez gara puntu-puntuan iritsiko. Hori bagenekien olatz. Zoazen paretara zoatzela, beti egin behar dituzu egun batzuk toki berrira egokitzeko. Ados, ados. Hirugarren bileratik aurrera, pareta... Zati hori, bideoan hobeto ikusiko dugu. Bideoan etzan adirudien arren, hor ikusten aritzareten pareta hori vertikala da. Ez izan zalantzarik. Bai, toki horretan ezer egin gabe ere nekatu egiten zara. Nekeak eta sufrimenduak gora bera, bertan egotea gustatuko litzaidake. Bai, niri ere bai. Eskalatu egin behar dugu bide hori, kosta ala kosta. Egin behar dugu, kosta ala kosta. Zuk esan duzu, baina ez badugu ganoraz antolatzen, ez dugu egingo. Naiz eta lami guztien laguntza izan. Kontxo, Olatz, hori esan gabe ere badakigu. Lasain eskak, ikus ditzagun paretaren erdiko irudiak. Horra hor, el kapitanen bihotza. Hori da gure bideko zatirik zailena.